Ni zuen, eta bakarri dira bi minutu. Bi minutu bakarri. Lehen pizik esan duen bezala, berritxe guretan aldaketa dator, eta garai gogorra gatoz, ziketan fizikoaretzeko, eta bon, ez tek elegantzen dute espezifiko da. Horren ondari duz, bosea galtzen dugu. Eta, bueno, bosea, zazpi urte eta gero, onmen aldi txikitza dute, noiz gozu, ega. Eta, bosea, egingo egin behar zuera, jarri dago. Baina izan duen jarrera gaitik, egingo egin behar gaitik, eta bera gan modua izatea gaitik, txarra hundi bat, eta izan zera lankide onaren isla da, gure arloaren alde taupada, taupada, jaso bihotz bihotzez gure besarkada, tori merezitako txalozapa. Gauza bere egiteko. Eskerrik asko dela gaitik eta